Madame Bovaryk du errua, eta Justinek ere bai. Ez horren beste Gustave Flaubertek edo Dolores Darrellek. Aurretik, Sandokanek kutsatu ninduen Malaseko tigreak, Emilio Salgariren magiak harrapatuta. Eta bidas ejemplares ere irentzi nituen linterna batekin izaren azpian. Novaro argitaletxeak 200 komiki baino gehiago argitaratu zituen. Zaindu eta heroi kristauen bizitzak azaltzeko. Eta sensazioa duti adenak irakurri nituela, nahiz eta horrela ez izan jakina. Amak esaten zuen, liburu ona irakurtzea eta musika klasikoa entzutea zeruan egotea bezalakoa zela. Eta hori egiten zuen, 6 seme-alabek libre uzten zioten une bakanetan. Aitak ordea, Unamunoren idazlan guztiak zituen apalategian. Bere aitak eta frankismoak debekatu zutelako. Eta ahal izan zuenean, liburuak erosi eta begibistan jarri zituen. Unamunok Kierkegaard aurkeztu zidan, eta Kierkegaardek Nietzsche. Eta bide horrek Sartre eta Camusen gana eraman ninduen. Ordurako zeharo kutsaturik gelditu nintzen. Batez ere filosofia eta poesia liburuek harrapatuta. Nobelak geroago heldu ziren. Ordutik literaturak eskutik eraman nau eta ez nau askatu. Literaturak bizi izan nau. Irakurriz ikasi dut, baina gehiago ikasi dut idatziz. Novela bakoitzak zerbait irakatsi dit, eta dozenaka orrialde zirriborratu behar izan ditut, eta hainbat urte saritu, azkenean, esaldi bakarrean laburbiltzeko novela bakoitzaren irakaspena. Bai baina ez novelarekin ikasi nuen, inzestuaren dramatismoa ez dela horren dramatikoa barrutik ikusita, eta gabezia afektiboaren muturreko adierazpena dela. Legez kanpok irakatsi zidan nire ezintasuna tortura ulertzeko, ez bai nintzen gai izan torturatzaile baten larruan sartzeko. Nerea eta biok novelari esker, badakit askoz ere presenteago egon daitekela absentzia, presentzia bera baino. Sisifo maiteminezekin ikasi nuen indigente afektiboa garela, eta maitatua baino areago, maitatzea bera maite dugula. Ecce Homoren bidez ikusi nuen politika maskulinoa vertikala dela, eta politika femeninoa horizontala. Eta ezkerraren politika edo femeninoa da, edo ez da ezkerrekoa. Hasieran amaiera bat dago novela ineditoak irakatsi zidan ikusezin sentitzen denak ikusmen arazoak dituela. Akabo novelak, argitaratzear dagoenak, irakatsi dit pertsona maitatuak bere printzipioei uko eta bere buruari traizioa egiten dionean, harekiko maitasuna iraungi egiten dela. Sandokan irakurtzen nuen jakimin berberarekin nabigatzen dut ia 60 urte geroago orri zurian zehar. Novela batetik bestera joaten diren urteetan, gogoan ernaltzen dira hitzak eta pertsonaiak, eta une batean, eta ez norberak erabakitzen duenean, hitzek eta pertsonaiek forma hartzen dute testu batean. Horrela jaiotzen da novela, berak bizia hartu nahi duenean. Arrakala, ezinegona, zirrikitua gabezia kezka, mundua ulertu nahi izatea, erantzun gabeko galderak egitea, behaketa, barnemiaketa, begirada kritikoa, egiaren bilaketa azken finean. Hori guztia da idaztera bultzatzen gaituena, eta irakurketak jakina, irakurtzeak egiten gaitu idazle.